Bueno, nahi diatitzein pixkate bai, ire, eskubaloiko ibilbideaz, basekia, bueno, artista izan aparte, dekera eskubaloian tipo bat izan dekera ona, eta geho, arkitektua, haize bai aldi berian, ez da? Nola bai. Betetzen bizitza udan, geho, bize mehazkake bai. Danetik, danetik. Imere antzea ibiltzea, imere antzea ibiltzea, ibiltzea. Bai, egia esan, eskubaloia betian ibili izan gaitu, hiruan nahi gaituk, eta hiruro ibili izan gaituk. Mikel era nahi zarena oso gaztea ziuan, 18 urtekin Bartzelona fitxauzian. Historia oso aldu jarri zian, Alberto era nahi txikiare bai, 17 urtekin, junuan Leonea jolaztea. Ni bitartian itxon, ba, hori, irekin jolazten. Ekarrekin jolaztu dugu, eh? Ba, ni jolaztu nubela nahi zarrakin, porque ni baino urte bete zarro da. Ta, honen kontura beak... sorpresa bat ekarriate, bai. A ver. Nuen gure garaiko argazki bat. Ai, bala onda! A ver. Hemen hori, eta hemen ditxok ni. Kadetetan jolazten ninen, hor. Oh, no, hemen ikustako ez gaudela, gezurretan, eh? Zer, ona, jarra ekipua. Cubano, Emparanza, Ariz, Burgaña, Josu, Mikel, guau, danak zeudek hemen. Kaue la mar. Eharra garaia, behitu zazu hemen Joseba, ze txima. Txima zarra guekin. Kaue la mar. Ez omenituan bi hurri jagaraia guetan, eh? Eharra intzan. Ona, hau hemen utziko jaz, guengos, vale? Eharra. Gio beste errepaso bat emango ziot. Ona, eskerrik asko. Bueno, ze hori itzapen dazka garai horietakoak iria. Nola inuan salto hori gero ere bai deitzeien nien ja beste ekipo baten, zautza utzi berdek, ze pentsatzeko hor, ze garai horiek gazte harrapatzeik. Bai, aurrena bidazoa ditu zitxan, eta ostras, kostaitek, eh? Nik, nahi gero harritu zitxan, anaiak, hori hain gezte nola junituan, nik junituan 20 urtekin, eta behaiek, 17-18 iria handi batea jun, eta bueno, ni Iruna jun ditu, nahiko etxetik gertu, eta nire kosta entzitaiten, claro. Arritu zitaitan, behaiek nola paus hori eman zuen, eta jo, nahi, egia esan ni oso etxezare izan hau beti, eta kosta izan zaiak etxetik atatzia. Claro. Baina, esperientzi polita dituke bai, da jende berria ezagutu, eta reto berriak. Bueno, azken nire ibilbidea izan dek, amateur, profesional, tart, semiprofesional bezala, ibilnau, Bidasoa, Barakaldo eta Guadalajaran hor bai profesional modua, baina gero askotan unetorria zarautzeko klubakin, askotan ona urte bete Bidasoan, gero zarautzen bi urte, gero fitxasutxaten berriro Barakaldo. Nire nahiak inkomparatuta, nire bian nahiak ibirituk, hori bat talde honditan, Espainiako selekzioan, ez dakiz zer. Ni izan hau pixka. Izan naiz, hobeto bizi izan naizena, baina behaiek arrakastagei uki alde hortatik. Alde hortatik, bai. Bueno, eta grina hau dana, iri etxian, ire aita beti izagutu jau eskubaloian gueltaka, amare bai, familia, lehenotik anzetorrek, o aita ekor grina sartu ikena zuen familia. Nire aita eskubaloira jolaztezin, ez profesional moduan, baina bai, jolaztezian, eta gero zarautzen bai beti kriston zaletasuna, honde. Listo, no. Eta, klaro, nire anaiak bai bidia irikizian, eta gu bat zetik gugintuan. Txikitan kiroldanak egiten genizkin, baina ja kadetetan aukeratu berdekenen, badanak eskubaloira jungintuan, da oso guztua egia esan indiun egirbideakin, ezagutu joan jendiakin, da pasaia egizkin momentuakin, porque egia esan, azken eskubaloia gauza bade, baina bero beste gauza badek taldia. Hor buelta guztian ibiltzeken historia, ez da? Arremanak, afaiak, adana, da, inguratzeik endana, ba, politiak azken. Alaek. Eta zuek, bueno, esan bezala, zautza beti izan da herri bat oso eskubaloian oso sartuta da gauna barroaino, ez da? Hori jotarrak, arrauna bezala, esango nian ez gu eskubaloia, baina ia. Zautzan surfa, eta bigarrengo, bueno, aurrenengo kirole igual eskubaloia, federatu gehienak igual eskubaloian nengo ituk. Ni uste baietz, Ni uste baietz. Eta gero surfa ba ondartza errazek aulako, baina beti gaztetan grina gehiago botatzi jendiak eskubaloira, futbolea eta saskibaloira eta olakoa baina, ez da? Herri gutxitan gertatzeko hori, baina zautzen... Zautzen gertatzen, beti amena barraukide bortaldia hundila eta gero aialare bai, enezketan, ez da? Emakumetan ebai, kriston arrakastazeka. Kriston ekipo pila eta atzitu, beti kadetetan, lau ekipo eta ja juenietan ez da gizema, ez da? Ikaragarria, zenba jende animatzeken eskubaloira jolaz. Eta holako... Posgarria, bai.